Ongi etorri gura albistegi alternatibora, zuekin zehobi. Obilandeko iruzur guztiak azaleratzeko prest. Hemen egia eta soilik egia entzungo duzue. 512. urtea Obilandera iritsi ginenetik. Zergatik ez du inor gure jatorriaren berri? Memoria ezabatu ote ziguten? Zer izkutatzen digute? Nola iritsi gara Obilandeko zoriontasun faltsu honetara? Gure bizitza guztiz kontrolatzen dute. Gure informazio iturrien arabera, Obilandetik kanpo bizitza egon liteke. Zuek zer uste duzue? Lurrazalean bizitzeko aukerarik izango ote da? Galdera honen erantzuna jakin nahi baduzue, badakizue. Mantendu konektatuta, Zorteon simulazioa dirudien hiri honetan! Beste dena desberdina zen, oso aberatsak ginen eta ez ginen ohartzen. Lure mankor hauetan, herri alkarlanean, zoriontsuak ginen bai, hau garaio paroa. Batzuk nekazaritzan, besteak abeltzaintzan. Hirietan salduz, bukatuta buelta herrira. Baina industria garaia Iritsi zen mundura, kutsadurak bultzatutak, aro berri bat. Non daude non? Jendea genuen plazan edo non, aspaldi ez da entzuten kaletik egunon, ez aurrik ez nekazarik inon. Krisi energetikoaren eta gehiagizko kontsumoaren ondorioz, hondamendia etorri zen mundura. Bai historio tragikoa. Lurrazalan bizitzea zaila bihurtu zen gizakiontzat, ezinezkoa. Urazpian 20 urtez irtenbide bat eraikitzen aritu ostean, azkenean lur gaineko hiri guztiak abandonatu eta irtera masibo batean kupulekin eraikitako hiretara abiatu behar izan zuten. Enpresek bertako oxigenoa kontrolatzen zutelarik. Zoriontsuak ziren? Lurrazalean gure arteko lana berrantolatu behar izan genuen, herri gutxi batzuk ez ginen irterarekin ados. Eta lurrazala berreskuratu eta besteko asmoarekin kanpoan geratu ginen. Gutxi batzuk, behintzat. Lurra zaintzen zuten herritarun mila gelditu ginen, herria maite genuelakoz. Oxigeno faltagatik kontrabandoan hasi behar. Bizikalitatearen atzetik. Errekurtso barik geuden. Ustaskasak trukatzen larri baina utzi genion. Aurre ginez oso gonan. Non daude non, oinarrizko zerbitzuak ez zaizkigu iristen. Nora joan gaitezke arazo bat badu, konponbiderik aurki aldezak inon. Hirietan kanpoan gertatutakoaren berri hitz egitea debekatu zuten. Eta zarra, geldin azazu.
lurra zalan zuen jendeaz, aztu egin ziren. Kupulazpietan zerontasunaren bilaketa helburu bakarra izanik. Hori zela eta, kupulazpiko oksigenaren kontrola zuena, munduaren jabe bihurtuko zen. Eta gainera hiritarri emozen nortzeko txip bat instalatu zieten eskumuturrean. Mundu aldatzen hasi zen enpresaren eskutik aro berri baten hasera zen. Zoriontasun faltsua, alienatuak zeuden, bizitza artifizial bat izaten. Galtzen atera ginen denok non dago non, gure duintasuna ikusi aldu inor. Gutaz dira, aztu! Nortasuna galdu dugu! Eta gure arteko distantzia ditu. Eta daude, hemen gaude, elkarren behar dugu ez egin alde. Hemen gaude, eta gaude, mundu hontan norabiderik gaude. Eta geroztik, orain gauden elkarguntza aroari hasiera eman genio. Azpian zerote da, bizitzat desberdin bat. Herri honek behar duen, zorioneko irten bida. Guretzat misterio bat, Gure etorkizuna, kezkatzen gaituena, tamainako erronka. Orain herri honetan behar dugu elkartasuna, empatia buskan bat, ezin dugu bizira modu hontan. Non da behar den ebazpena. Onda, gure irten bidea. Nahi edo ez denok dugun arazo bat da. Egoera aurrera ateratzeko modua. Ideia hon bat, Iritsi baitzaigu ordua, berpiztu dezagun herri honek zuen bizia. Garai horiek ziren sekulako marabila. ala zen hause da modu bakarra. Pentsatzeko garaia iritsi da. Non da gure irtenbidea, nahi edo ez denok dugun arazo bat da. Egoera aurrera ateratzeko modua, ideia hon bat, iritsi baitzaigu ordua. Berpiztu dezagun herri honek zuen bizia, udako gauetako bogata tortilla. Guazen da hause da modu bakarra, bereskuratzea gure iragana. Non da gure irtenbidea, nahi edo ez denok dugun arazo bat da. Egoera aurrera ateratzeko modua, Ideia hon bat. Zein! batzara da. Non da konpontzeko modua, hilzorian dagoen herria, azkenean desagertuko gara. Non daude non, gure nahiak, Gure ametsak ez daude dira desagertzen, orain galduta edonok, erantzuna aurkitu aletik inor. Borroka dezagun herri honengatik, erantzuna aurkitu alaiteke inor. Maitia, non utzi dituzu ni usta eta makinaren giltzak? Egunen batean burua galduko duzu? Burua ez dakit, baina indarrak baratzeko lanak geroz eta astunagoak egiten ari zaizkit. Norekin ari zara izketan? Nire buruarekin besterik ez. Aitona, hemen dituzu zure hitzak. Ai, mila esker Liriane, biloba ona zara gero. Banekien bani aurkituko zituela. Aizu, ez da zure biloba. Biologikoa ez behintzat. Ai, nola duzu burua? Agian atxena beharko zenuke. Landatzen lanak neka gindozen zaitu? Azia baino ez nuen jarri! Kaikua lakoa, enintzen zurekin ari! Nezpaut egiten norkingo du.
Ez dago gure nekazaritza lanekin jarraituko du inor. Zure seme-alabek burua beste toki batean dute. Egia da, baina agian 12.0 teknologiak erabiko bazenitu. Falta zaizuna, Ez da pentsatu ere. Ez dut tirimadarikatu errek erabiltzen duten teknologiak erabiliko. Ez, eta ez. Aski izan genuen oxigena lortzeko laguntza bar genuenean. Lehen bezala arnazteako gorain. Eta gainera, uztada makina onartu nuen ez naizelako zerrera. Baina ez dut honetan berriro sartu. Ez dugu eztabaidan horretan berriro sartu beharrik. Hemen dituzue Obilandeko produktuen azken txoioa! Oxigena botillarik freskoenak! Bigarren eskuko transfuzionadore energetikoa! Eguzki plaka garbitzaileak! Irrati antena satelitea! Eta hangarik handiena! Uretan propulsatzeko motor ikaragarriak! Azkenean, merkatariak? Eta zer da hori, transfusionadore berri bat? Traktorean bateria elektrikoa berri erabili behar izateko energia iturria. Emaia zu trabankulu hori, nola eitzen da, emozio gailua? Ba niri asko interesatzen zait antena. Podcastak entzuteko erabiltzen nuena apurtu zaiteta. Maitia, ekarri bikilo hartu merkatarientzat mesedez. Biet ardizan daitezela, komisioa! Badakizue! Baina guztia, nondik lortzen duzue? Obilan horrelako atxorez josita dago ezta? Bertan! Kontaktuak ditugu. Benetan? Eta nola sartzen zarete? Aha, jakin mina, Gurekin etorri nahi duzu ala? Egia esan, ez dakite diena den. Bai, mesez, eraman gaitzazu zuekin. Bai, ama, mexe, utzi joaten. Ez da pentsatu ere, zergatik ez ba. Agian, gure ezak konpontzeko irten bidea izan daiteke. Pentsatuko dugu, zindagizugu pentsatuko dugula. Kitxo, botoion eman eta... Zer da hau? Ongi etorri gura albistegi alternatibora! Zuekin Zeobi, Obilandeko iruzur guztiak azaleratzeko prest. Hemen egia eta soilik egia entzungo duzue. Gaur izugarrizko albistea ekarri dizuet. Ikerketek diotenez lurgaineko kutsadura asko murriztu da. Beraz, bai, uste duzuena egia izan liteke. Lurrazalean oxigeno nahikoa dago bizitzeko. Hidraura enpresariak informazioa manipulatu baino ez du egiten. Berak esan, denok sinistu. Berak agindu, guk bete. Berdin jarraitzen dugu 5 mende baino gehiago igaro ondoren, aldaketari gabe. Aldaketak nahi ditugu bai, baina ezer egin ezean ez dugu beharrezko aldaketak lortuko. Hurrengo atalean kanpoan dagoen egoerari buruz informazio gehiago, eta bea, zorte hon simulazioa dirudien hiri honetan! Berri bat, iri zoriontsu hontan. Aukera zeterik dagoen, ametxeder bat, esfortzu handia, egin behar izan dut, onaino iristeko ez dakinon. Baina orain gozatu dezake edonor, egun ono bilan. Itxasazpiko irian, fantasiazko mundu bat, aurkezina hemendikan. Egun ono bilan, bizitzeko familiatean, kalitatea irabazi, gurekin bizi. Kupulantan, sormenak ez dauka mugarik. Irribarre bat eskaintzeko, egon zaitez prest, denok gara hemen, zoriontsuak, hemen tristurak ez du lekurik. Presta zaitez ezadamutzeko aukerarik, egun ono bilan. Bete itzazu zure ametsak, denak baitira anitzak, zuk daukazu azken hitzak. Egun ono bilan, bizitzeko familiatean, kalitatea irabazi, gurekin bizi.
triste bazaude, zaitez kezkatu, gure laguntza izango duzu. Emozio zainak hementxe daude, behar duzunean laguntzeko prest. Itxasazpian, gure gainean, bularraldoi bat. Euria edo eguzkia, zure aukera, egunez izan, ala gauean, populazioan erantzuna. Aske sentitut aukera duzu nahi duzuna. Maite dut Obilan, hemen denok ametxetan, egunero fantasia, hori da gure bizia. Zindagizut Obilan, hau guztia kontrolpean du, eskerrak ireden honi, iti eden honi. Obilan bizi, Obilan gozatu bizi, Obilan bizi, Obilan gozatu bizi, Obilan bizi. Bi entzule miserable besterik ez. Horrela jarrituz gero, inork ez du podcasta jarraituko. Ama, alga, antxitoak. Benetan ari zarete berriro iruzurti hau ikusten. Bera hotik ateratzen diren 10-etatik 11 gezurrak dira. Niri 5 azola, zure txorakeriak ez entzutearekin aski dut. Benetan pentsatzen duzu horrela ateratzea? Erabat alienatuta zaudete, surgatuta, sisteman erabat murgilduak. Eta bai, horrela aterako naiz. Zer diozu? Baina ez duzu ikusten mundu artifizialen parte bihurtu zaretela, ez zarete deustaz jabetzen. Eta, hemen ez zaigu deus falta, oksigenoa merke eta babestuta gaude. Hor kanpon ez da jenderik geratzen. Oksigenorik gabeko basamortu bukaezina da. Eta lasaitu zaitez, ea zoriontasun maila 3 puntutatik jaitsi bar zaizun. Hori ez dakizue seguru, kanpoan oraindik jenda bizitela ziur naiz. Eta aspaldi 2 punturen azpiko mehatik nabil, beraz ikasi dut sistema, engainatzen. Eta izuratuko etxetik kanpo horrelakorik esatea. Ea emoziozenek harrapatu behar zaituzten. Emozio zainak? Enaute sekula harrapatuko, nire informazio iturriak ditut, Eta ziur zaude esaten dizuten agia dela, lurrazalera ez da inor ateratzen. Sinezkeri horiekin jai duzu. Hor konpon, multa matematera noa, ea norbaitek zuek baino kasu gehiago egiten didan. Geldi hor, eta ezabaldu hor kanpoan ideia txatxu horiek. Aizu! Zu, ekarri laitasun dosi bat. Hemen duzu. Benetan, gainezkanago. Doble bat bilatu beharko nukea egiteko. Atzoko partea? Atzo, emozio zainek, 2 interbentzio egin behar izan zituzten. Txakurre robota hautsi zitzaion, gazte batekin, dosiarekin, aski izan genuen, bigarrena idazle bat zen. Historia triste eta kritiko bat idatzi eta gero, berreskurapen zentroan sartu genuen. Interbentzioak ez du ezertarako balio, eta magenta auzora bidali behar izan dugu. Mi esker informaziogatik, joan zaitezke. Beno, eta orain bakarrik gaudela, kanpoko informeren laburpen bat? Azkeneko probek kanpoan bizitzeko egoera bikainak topa ditzakegula esaten digute. Oxigeno maila irteera masiboen aurreko maitara bueltatu dira. Gari eta harto poren haziak detektatu dira. Akaso, errekuperazio planaren 2. fasera patsatzea pentsatzen hasi beharko genuke. Uskeriak, hazi sintetikoak izan dira, ziur. Egia da, benetako haziak dira. Nola da posia? Kanpoan eluke bizitzarik egon behar, eta garia eta hartoak izakiak landatu behar ditu. Ez dakit, nik ez dut inor ikusi kanpoan, baina esan bezala, errekuperazio planaren 2. fasera pasatzea pentsatzen hasi beharko genuke. Hori nire erabakia da. Badakizu sekretu profesionala gorde behar duzula, ezta? Jendea zurrumurrekin hartzen bada, akabo bilan. Ados, baina uste dut lurrazalera bultatzea komeni zaigula. Itsasoko egoera ez da bidezkoa, eta gainera oso gaizki gaude hemen.
hemen behian gaude oso gaizki. Eta gainera, Hori gezurra ez da bidezkoa. Hori gezurra da, ez. Berrikuntza taldekoi kutsaduraren arazoa, urakoa, begiratzeko esan ediet. Ados. Atxedena behar dut, aski da gorkoz. Berriro isilarazi zaitu? Hiri osoen onerako da, hori dio berak. Hitz egituan bakoitzean ez du berea besterik ikusten. Polen azien afera ez du sinisten. Erotutan auka, benetan. Egia borobila, iruzurti galanta. Gure familia oso bere ganatu du, baina, en fin, eskerrak barrutik benetako gia ezin den ezagutu dezakedan. Baina gogoratu, berarekin bat ez gatozen arren, bera da soldata hilabetero patrikan sartzen diguna. Sekretu profesionala gorde barra dugu. Baita zuk ere. Bai, profesionaltasuna da garrantzitsuena. Baina niri ze bada eta. Eta? Ba hori, erotuko nahuela. 3 erotuko gaitu. Tipanek erotzen gaitu, edo nori bezala. Kanpotik ona ematen du, baina ez da garbia. Manipulatzaile hutsa, bera, hidraurata, eta bere gezurrekin gaitu. Engainatuta, oxigenoaren kontrola, enpresaren sustraia. Erabiligiten gaitu, bai bere mesedera. Horkikuntzak baditugu, ez ditu entzutik paso egiten du. Ez du nahi, hobilan baztertu, iruzurti hutsa berekoia. Manipulatzailea da, nafazua, sasikomea. Bere pientzen abean dimazara, zizabuztuko dizu. Ez baduzue akuste zoriotasuna, zurora miedo iru egun. Emozio zaina nahi bezala erabiliz, iria alinatu egin du. Tok-tok hidraura ero bat da. Tok-tok bai burutik jota. Tok-tok bereko hitzela. Tok-tok hau sufrimendua. Bilantiria faltsua, naiz da berak saldu, dena perfektua. Oirara, ai bihar begiritu berak, faltsuak biak. Herriari erakusten dio, bakarrik nahi duena. Presio handia gainean, dauka, hiri hontan, ta guri tokatzen zaigu, berak. Aguantatzea, zerbait egin behar dugu, aldatzeko goera. Leza bera nagusia den, gure esku bilan. Gezurtia eta faltsua, bera da bilandeko enpresaria. Iraura, ez du aguantatzen, eromenak hori nagusia. Gaizto eta arpia, non saltu ere gara. Lanako egiten zaigu jasanezina. Ongi etorri gura albistegi alternatibora! Zuekin zehobi, hobilandeko iruzur guztiak azaleratzeko prest. Hemen egia eta soilik egia entzungo duzue. Zurrumurruek diotenez, hartu eta gari polen aziak agertzen hasiak dila lurrazalean. Giza bizitza kanpoan dagoela esan nahi aldu honek, hidraurak heluke nahiko informazio hau zabaltzea. Bere imperioa, bere ala desagertuko litzatekelako. Badakit soilik postentzule gaudela podcastean. Atzo baino 3 gehiago, baina zerbait izkutatzen digute. Zerbait gehiago jakin nahi baduzue, badakizue. Bihar ere hemen izango nauzue hurrengo atalarekin. Zorteon simulazioa dirudien nire honetan. Baina hori zebera dezakezu hori, bi ero hauek gure seme alabak, irira bidal nahi dituzte kontrabandistekin. Ideia hona iruditu zaigu. Bai, agian onurak ekarriko ditu. Hauek dokeria, falta zaiguna. Hori da, bai, irira. Nik ez dut gaizki ikusten. Ideia ona da, bai. Ea benetako irtenbide bat aurkitzen duten. Ikusiko duzue, bidaltzen baditugu iritar bihurtuko zaizkigu. Zaudi isilik.
Aizu! Barkatu, nire buruarekin ari nintzen. Ba, niretzat ere ideiona da. Jendera kartzera joan litezke. Imaginatu zerbait gertatzen zaiela. Ez izan exageratu, ama. Agian hau behar bezala eztabaidatu barko genuke. Badakizue. Biltzarra! Biltzarra! Zergaitik garretzen dugu deialdia betiko moduan egiten. Ez gaude inorita. Herri hontan erabakiak hartzen dira gure batzarrean denon artean taldean erabakiz solasean zalatzen aurrean dena mai gainean herri batzarrean gaurko eztabaida gazten bidaia jokoan da etorkizuna jarritzazue mai gainean zuen argudioak gure onerako da. Bai dela txorakeria, izugarria, ezin ditugu joaten utzi. Niritzia ez daukagula, pestaukera oberik ba. Parada itzela, uka ezina, hiritarrak ona erakarri. Arriskutsua da galdu litezke. Zerbait gertatzen bazaie gera litezke eta herrira ez itzuli. Ezinezkoa fida gaitezke bikote arna txintxoa. Argudioak entzun da, hausnartu behar dugu gure onerako da. Irira bilatzea da, aukera parta, bestele bertan elkartzeko. Bidatzea, hori da, ez dago guta, musikera oberik ba. Ez da itzela, uka ezina, zantza gauderriotan. Zerbait baita erakargarria tentazio itzela jendezke. Da ez dago txikara, hau artxua, laukatu baikade, bainekade, gure onerako da. Aizuek, zuek zer uste duzue? Eta herria zer uste du? Bidatzea da, arriskutsua, bidatzea, galdu litezke herrira, ez da itzela, ia baita erakargarria tentazio itzela jendezke. Da ez dago txikara, hau artxua, laukatu baikade, gure onerako da. Aukera bakarra da. Gure onerako da. Irira joango dira. Gure onerako da. Zibiliko gara. Gure onerako da. Beraz, denok bat gatoz adostutakoarekin. Bai. Badakizu ezin den zuen eginkizuna, ezta? Liskarrik ez favorez. Eta azkar bueltatu. Eta... Hementxe dituzue Obilandeko produktuen azken txoioa. Hirugarren belaunaldiko urpekaritza jantziak. Ibilgailu motore supersonikoak. Urazpian ikusteko telebista holografikoak. Zure sentimenduak handitzeko zazpide betaurrekoak. Eta gangarik handiena. Uretan propulsatzeko motorik karagarriak. Zatozte. Ta erosi. Zue, aurreko eguneko eskantza, mai gainean alduzu oraindik. Zein, transfuntzionador energetikoarena? Oso eskaintza ona, ezta? Zuekin irira joatarena. Bai, jakina. Beraz, gurekin etorri nahiko zenukete, Jakin badakizue horren ordainetan. Amatxo maitia. Ea, zuretzat, herrian bertan egindako irin ekologikoa. Aiz, honekin ez dutela hogi barra egiteko ere.
Unsai, ekarri beste zaku bat bi mutur luzagondako. Garestieterako zego bi hauen bidaia. Aprobetxatu. Bestela, ordaindutako zer izan beharko duzue, Asko zobeki. Presti dira joateko, entzun. Hemen gaituzue zuen zerbitzura, Irinedo 20 zuen trukean zuen esanetara. Loteria sarion bat, lortu duzue gu kontratatuz, zuen naia betetzera goaz orai, betetzera. Jarrita zo bendak! Baina, zertarako? Ez dindizuo gure segetazoin den kontatu, baina... Baina? Ez dago bainarik, edo bendak, edo txatozten. Erlaseatu, ireki belarriak eta... Esan ezazue, Esan Esan Bertako bizitza ikaragarria da, utzik ezkak alde batera, kupula horren azpian dugu. Espero ez duzuen mundu bat, bertara iristeko jakin behar da. Zuen tiketa gaitu zuen, guazen zatozte astera goazta, adi egon edo galduko duzue. Esan ezazue, Esan Ongi etorriak Obilandera. Benda kendu ditzakezue. Obilandeko jantzi hauek ekarri dizkizuegu. Jantzi espadazue errapatzea nahi. Eta irribarre. horixe bera ja, beraz, guazen! Hasi dantzan, Ongi etorri, Kutsatu erritmontan, utziera maten talkasi. Ikaragarria hemen gaude, urazpian arnasten, esan flash eta bota argazki bat jarrai dezagun dantzatzen. esan ezazue, Esan Ez nahi zartut esan Esan iritsi eta flipatu egin duzue. Irribarregin, gure filosofia lezko. Guztiok esan Baina urazpian algaude? Eta arnastu daiteke? Harrigarria. Eta kupula honek ez du apurtzeko arriskurik. Eta oksigenoa nondik lortzen duzue? Kupula titanio gardenez egina da. Ura filtratu eta algek sortzen duten oksigenoa surgatzen duten makina erraldoi batzu daude kupulatik kanpo. Dena urak enpresak kontrolatzen du. Gainera, egunero uraknek pantalla arraito baterez, nahi dugun eguraldia itxan detzagu kupula azpian. Guztiok esan Esan Entzun nahi zaitut esan Guztiok esan Ei, kontuz? Nora zoaz? Joe, nekatuta nago. Izaritz, etorri una oraintxe bertan. Zer nahi duzue? Baina nora zoaz? Esan dizut etxean gelditzea hobea zela. Ziur naiz zure ideia ziztrin horiek zabaltzen aritu zarela. Dagoeneko.
Benetan hori alda gauzaz osoa zaizuen gauza bakarra? Uraklek eta enpresariak zuen bizitza osoa manipulatzen dute eta zuek uskirietan denbora galtzen. Izugarria, benetan. Nola ez, betiko kontuarekin urakleka, enpresariak bestea, badakizu zer, 3 egun lanera joan gabe. Noiz konturatuko zara horrela ezin dela? Ez dut uste hau hemen hitz egiteko kontua denik. Zorazarri maila igoko da. Eta gainera, norbait entzuko balizu, landu dizun lana geltzen ezake. Nik uste dut hemen hitz egiteko primerako gaia dela. Ea behingoz mundu guztia enteratzen den. Badakizu zer pentsatzen dudan honen inguruan, eta zidazu iritziz aldatu araziko. Ama, zera... Zidu zaitez, ez dut ikusten hitz egiten gaudela? Baina zera badatu... Aski da. Isiltzeko esan dizu. Baina badatu zela. Entzuteko. Benetan nekagarria zara. Izaritz? Izaritz zer? Ama, aita. Usteko pakean. Baina badatu zela emozio zainak. Emozio zainak? Kaixo, barkatu atrebentzia, baina emoziometroak zuen zoriontasun maila jaitsi dela abisua eman digu, mesedez. Ados. Barkaiozu, nekatuta gaude. Ikusten dudan ez zure zoriontasun maila nahiko basua dago. Bat 74ean hain zuzen ere. Saiatu hobetzen, favorez. Tori, honek lagunduko dizu igotzen. Ez lasai, ez dut behar. Ziur zaude? Bai, oso ziur. Ongi etorriko zaizu, ikusiko duzu. Jantzi arnasgailua.
Dos konforme. Itzul gaitezke etxera? Bai, eta oraintxe bertan gainera. Etxera ja da, baina hemen primeran gaude. Gainera, paseo txamateko moduko eguraldia konfiguratu dute gaur. Zoragarria. Egintzazu nahi duzuna, gu etxera goaz. Azkenean. Jaungoiko gaixoa, azte giroa somatzen dena. Guk joan beharra daukagu. Nola, joan behar duzuela, eta gu hemen bakarrik ezera ezagutu gabe. Zen da gure egin beharra? Gure lana bukatu dugu, ere alakatu, nahi duzuten egin. Pentsa dezagun zer egin genezake gure eginkizuna betetzeko. Gurekin zazpiratorren jonde behiatu behar dugu. Espergarria zara. Topa dezagun festaren bat eta gero-gerokoak. Ez, eginkizun bat dugu hemen eta ongi bete behar dugu. Desoa beltzutzen magararriko batzarrak akatuko gaitu. Astuna zara gero. Nik bazterrak ezagutu nahi ditut. Nola, zukustu zu hartako biali gaituztela ona, badugu zer egina. Erotuta zaude, begiratu zure ingurura. Hemen nahi dugun egin dezakegu. Gurasorik gabe, ez gaitu inor kontrolatzen. Parrandaderrak montatzeko primerako aukera. Parrandatzen dut? Zer gertatzen da hemen? Baina, nola da posible zer egotea? Eta emozio zainak? Ez daukazue erakutsizko muturrak. Zertan ari zara, hau? Ez daukagula zer. Ez, zatozen irekin. Eta zu nor de Montrezara. Ea nor naizen? Ni Lola naiz, Magenta auzoko erregina. Obilandeko nagusia. Mundu honetako markesa. Kleopataren pareko izaki bakarra. Mados, gu aiure eta zaine gara. Magenta auzoa. Baina zuek non bizi zarete. Neskak! Ikuskizunak, akribazak eta jokoak edonon. Ni neuk erakutsiko dizuet benetako erazen den. Zatozte! Utzira zu erakusten, asteko flipatzen. Magenta auzoa baita hiri honen bizia, hiriaren beharpegia. Barrandaz josia, nina zue erregina, jarri saltza eta grina. Utzi zuen gidariai zaten, zer denona ongera gusten. Entzun ezazue, hemen gaude, zabam nina zue, obai nina ez Lola. Begiratu, naiz nizuen gidari, nina ez Lola. Adi, entzun ongi, erne mezu honi. Welcome to my fantasy, Magenta auzoa bizi. Zaitez eramaten, hemen agintari naiz, ni Lola. Ez zaitez zelotxatu, tarretarik ez galdu. Ederra naiz eta zuen bizitzako espentzeririk oberena. Lola, Lola, behar duzuna dago hemen, oso guztia dantzatzen. Jaingo sana ez da erregina, zalbeltza eta fina. Faraoi eta markesa, emango dizuet babesa. Agustia nirea da, pero ne referentzia naik. Lola da iruragaria, gaurko eguna azte zina. Entzun ezazue, hemen gaude, zabam nina zue, obai nina ez Lola. Begiratu, naiz nizuen gidari, nina ez Lola. Adi, entzun ongi, erne mezu honi. Welcome to my fantasy, Magenta auzoa bizi. Adi, entzun ongi, erne mezu honi. Welcome to my fantasy, Magenta auzoa bizi. Zaitez eramaten, hemen agintari naiz, ni Lola. Lola.
Ea behingoz pasatzen zaidan emozio zainek sartu diaten zoriontasun madarikatu hau. Baina aldi berean hain zoragarria da sentimendu hau, kezkarik gabe pozik. Ea leku lasai bat topa dezakedan podcasta grabatzeko, lasaitasun pixka bat dut eta... Probatzen, bat bihiru, perfecto. 3 bat, grabatzen... Ongi etorri gura albistegi alternatibora! Zer egiten duzu hemen? Hemen nire... Zergatik ez lanera etorri? Baina nola aurkitu nauzue? Zure pista jarraitu eta atzetik joan gara. Nire pista? Azkar izkutatu norbait dator! Ongi etorriak nire domeinutara. Seguro altzaudemen aurkituko dugu airearen benetako sarma. Wow, juerga gero duzu egunero. Ez dakizue hemen olakoak montatzen diren. Juergak animatzen, zertxo baitik hasi dugu, ez da neskak? Segi gaueko sua prestatzen gaurko parranda mundiala izango da. Showa, asko zebe ikusiko duztute betaurreko eder hauekin. Ez zaitez hasi. Bale, baina ni bakarra izaten dut, hobet ikusiko dutela. Hau ere Obilanda alda? Noski Aiur, hau ere Obilanda. Aiur. Zenbat duzun ikasteko, Obilandek milak aurpegi ditu. Segi Lola lena holkuak, Lola izango da zuen zaindaria. Epa Lola, eta hauek, errefusa selka ezin berriak, azeazal garbi eta leuna. Zebeltzaranak zaudeten. Lola, eta txipa? Baina, eta orduan? Ez, hauek ez dira gure tankerakoak. Ohartu zarete ez da? Bai, jabetzen hasia naiz. Zeri buruz zarete, zer gertatzen ari da? Zergatik biratzen dizkiguzu eskumuturrak, zer da txiparen kontu hori? Akse! Itzulorantxe bertan haiena dena! Nahi baduzu, berri bat eskin aldizut? Oso gora eta presionean! Zer? Baina, nola demontre egin du? Akse! Ai bikote, Obilanden gaude, pertsona orok txipa dugu eskumuturrean. Jaiotzean jartzen digute gure emozio eta sentimenduak kontrolatzeko. Baina hemen, magenta auzoan, beste konfigurazio bat jartzen digute irira itzuli ez gaitezen. Nerbiosistemaren blokeo bat jasotzen dugu muga pasatuz gero. Hemen gaudenak errehabilitazio zentrotik etorri gara. Errehabilitazio zentroa? Bai, emozio zainek antzematen badute, zure zoriontasun maila 3 puntutik bera dagoela, zoriontasun dosi bat ematen dizute. Eta ez bazara 3 puntutatik igotzen, errehabilitazio zentrora eramaten zaituzte. Gehiengoa irira itzultzen da 2 egunetan, besteak ordea... Ze, errefusa berria dugu edo? Ez dakit, ni ere ez du bezala nago. Eta bi hauek? Errefusa baina zala onak hartzen gaituzte, magenta auzora. Lola, emaizkiazu bi oxigeno botila, mesedez, morarekin nago eta berazkoak ditut. Handa, tira, utzizkiazu 2 kilogramo txatarratxean, hartzatuzu zeur biltegitik, eta ez dazu behar baino gehiago hartu, zenbatuta ditut dosiak. Probestu eta ateralduzun guztia. Bob! Orduan, zergatik eraman gaituzte irira onak arre beharrean. Zergatik, zerbait ezkutatzeko beharrote dute? Barkatu, baina nahi gabe dena entzun dut. Begira, nik kabisu bat baino ez dizut eman naiz. Zerbait arraroa gertatzen ari da magenta auzoaren beste aldean. Zerbait arraroa? Hiriko enpresaria, begira, Obiland hiri ideal eta perfektu bezala saltzen digute. Baina ez da horrela. Enpresaria kontrolatzen du dena, eta bere gustukoa ez den zerbait egiten baduzu. Kale gorrian zaude, ni neu bezala. Lola, dena prestastiko, nahi duzunean. Itzal, uste dut, ez dela horretarako momentua. Utikan arazoak eta egin beharrekoak. Askatu zuen pentsamenduak, hauero gertatzen den bezala. Eta gozatu! Jaun Andreok, zuekin... Zokalariak! Ea izue, partatu dezaket. Magenta auzora dena da, noski baiet. Baina erotuta zaude. Ez dakit, baina hau ikaragarria da. Elkarrekin lehiatzen ikusi nahi gaituzte baina aurkari izateko ezin gintuzten baina ez alda hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino ez alda hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino Objektu desiratu eder esaneko perfektu baina bestik ez gara desiradun sujetu, gupadakigun horren desirade zentroan jarri nahi duguna. Gupadakigun horren desirade zentroan jarri nahi duguna.
Hemendik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Kaleko garrasia, zer da demokrazia, hemen gu nahi duguna, gure askatasuna. Deia hemen, boro garaiak gaitezen, Bergozoan baikaude, urteberaren bete, bi estatuen artean, jotak esegi lanean, horrela nahi dugu lortu, Frankerria askatu. Jeiki, agenda guztio, hauza neska eta mutilo, guazen guztio batera, gure herria askatzera. Jeiki, agenda guztio, hauza neska eta mutilo, guazen guztio batera, gure herria askatzera. Finkatzen denbora luzegatzen uzten da. Etorkizuna prestatu biharkoa antolatu gure ardura izaten dira. Oraina nonote da, gozatzeko aukera, ta bizitza bizitzeko zoramena. Gerokoa osatu, egin beharrak ahaztu, egin zaztu gustokoena. Oraita, zure garaia, aurrera eraman, asmo guztiak. Ez utzi edo norenpe, erabakia zure esku daude. Oraita, zure garaia, aurrera eraman, asmo guztiak. Ez utzi edo norenpe, erabakia zure esku daude. Baiur, ikusazuzu soken jokoa? Hau ikaragarri izan da, hemen herrian baino beki gaude. Festa divertigarria, jendu gari eta ezberdinan onai, eta sekulako artistak. Gainera, part hartzen zidate, ez zira hobea. Aizu, zaude isilik eta ez dezagonaria galdu. Gure eginkizuna, gurekin zazpira etorri nahi duen jendea bilatu bar dugu. Itzultzeko goza zaude, zergatik? Usta jaso bar dugu, ez alzara konturatzen, zazpiltzorian dugu. Ezin aldugu momentu pitin bat disfrutatu. Gazteak gara, eta hemen, gazte batek desiratuko luken guztia daukagu. Baina aitona monak, herritarrak, auzokideak abereak,
bizitza oso formatzen eta txen daramagu. Eta gure nahiak, beharrak, ilusioak. Horiek ez aldute balio? Ez. Aizue, goian 7 herrian bizi gara. Zue laguntza behar dugu Lurrazalean. Bertan bizimodua posible da. Lanak eta etxeak soberan ditugu. Dandagunei jakin beharko guztia guk erakutsiko dizuegu. Herrira? Bai, goian Lurrazalean. Itxezazoa oa. Ixo. Zer diozu? Ez dutentzun nahi, ezer gehiago. Herriak bar gaitu zainen. Herri biziari falta zaio. Aski da bikote. Hemen dugun saltxa, zupai ezkor. Baizera, ez duzuna zozatzen. Benetan ez atzara konturatzen. Noskio hartzen naizela. Aizue. Herriak gure laguntza behar du. Ta dibertxo pizkat ere. Entzun zure neba, mesedez. Benetan uste duzu hemengo bizitza ideala dela. Zalantzarik gabe, begiratu zure ingurura. Sistemaren parte izan duzu. Ta zergatik ez. Ez dizuta holkatzen. Gogoratu zaitez, ta zazpi zer. Hor konpon. Behar argi, utzi ziguten. Baina begiratu zure ingurura. Itzaltzen gaude itzorian. Laguntza barutela argi dago. Betean dugu. Tar, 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 tar. Tar, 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 tar. Benetan utzi behar diozu horrelako errespetu falta bat izaten. Gogoratu zaitez, ta zazpi zer. Hor konpon. Bete behar argi, utzi ziguten. Baina begiratu zure ingurura. Itzaltzen gaude itzorian. Laguntza barutela argi dago. Jendean behar da, gure lurretan. Aizu, paso. Eixo eta entzun, onartu ezazu, begiak ireki eta ez tematu. Ixi zaitez erdi ostazu, aurrero zetatzu. Nerekin konta dezakezu herrira joateko aiur. Eixo eta entzun, onartu ezazu, begiak ireki eta ez tematu. Ixi zaitez erdi ostazu, aurrero zetatzu. Tar, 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 tar. Tar, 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 tar. Tar, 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 tar. Ixi zaitez. Badakizu ezer, hemen geratzen zarete. Ni juerga baten bilanoa. Lira, eta zuk zer egiten duzu hemen? Beno, izaritzen atzetik etorri gara. Eta honek zer egiten du hemen? Badakizu. Enpresariak leku guztietara eramatea behartzen dau. Bere ilobak nigandik ikasi behar omen du, bai. Zuk nigandik zerbait ikasi izan bazenu ez ginen egora honetan egonen. Nola? Barrazoi nuela. Zuen alde jokatu nuen lehenpolen hazien txostenak aurkitu eta Lurrazalean bizitza zegoela deskurritu geneunean. Baina badakizu zer, hidrauran azkante horrek erbesteratu ninduen. Baina itzal. Inork ez egun sinetxi, baina gauzak aldatzen ari dira. Ez nahi zau pentsatzen duen bakarra. Entzun alduzu podcasta? Beraz, zu altzara nire entzuletako bat? Zuzara Zeobi? Zeobi? Beno, zuen kontu pertsonalak oso interesgarriak dira. Baina ni herrira bueltatu behar dut. Niekin etorri nahi? Nire lumarekin kontatu. Eta igual izateko plana? Ideiarik ez. Iradokizunik? Nik badut bat, bai. Bai, baina nik ez dut hori egin. Txartela hau pertsona da. Ezin diot inori utzi. Hidraura konturatzen bada, txartela gaizki erabili duzula. Hau erokeria, benetan nahi zeten betzatzen. Barkatu momentu bat. Ezaztu zorretan zaudela nirekin. Ze, joateko prest?
Ni bai, ez nuke aukera hau desengatik galdu nahi. Eta zure arriba? Hor konpon. Nik ez dut ez da minutu bakar bat ilagore hemen pasako. Itzal, aiamatxo maitia. Beno, ados, tori, baina promesa egin hau ez dela hemendik aterako, Beno, ni, peran dia maten dit, baina joan egin behar dakoat. Zerren esperan gaude? Lurrazalera, hau ametsa hote? Gehiago kontrolatu beharko zenuke zure bekari hori, izariz delokoa. Emoziometroak dio oso postasun maila basoak dituela azken aldian. Gainera, agresibitate puntu bat antzeman diogu. Agian, zure informanteren bat erabili beharko zenuke berari buruzko informazioa lortzeko. Ados, atxeden hartu dezakezu. Ursane, pasa zaitez nire bolegotik. Izaritzi buruzko informe bat behar dut. Hemen duzu eskatotak, Andrea! Lehen kalitatezko irina, munduan dagoen ekologikoena. Oh, mila esker! Azken zakua agortzean nuen. Utzi zakua hor. Bai, usain gozoa. Itxoin, zakuetoko bat guretzat da, komisioa. Badakizu. Bai, 185 niretzat eta 115 zuentzat. 300 gramo bakarrik? Horrekin ezin da deus egin. 150, 150. Ez da pentsatu ere, hori oso gutxi da. Ba, gurzu hilabeteroko irintzakua. Ados. 150 zuentzat eta zabortegian 4 orduko pase bat nahi duzuen hartzeko. Konforme? Ados. Kaixo, Tori. Hemen duzu. Zandu itzazu moduak. Zure izte bat nagusia naiz. Errespetua zor didazu. Azken aldia, segi hemendik. Ez, enoa. Eta gauza bat esan behar dizut. Hau izan da aurkezten dizudan azkeneko informea. Ez dago eskubiderik egiten duzuna egiteko. Zer esan nahi duzu? Ba, kokotoraino nagoela egon honetaz. Nitaz, probesten zarela uste dut. Gainera iriko jendea zu iragarkin azkagar eta emozio ziainen errepresoekin manipulatzen dituzu. Gezurraren gainetik. Eta nik ez dut horren parte izan nahi beraz. Bilazazu beste norbait. Zu bai esker txarrekoa. Zer uste duzu? Zuzarela dudan informazio iturri bakarra edo? Zer? Kaizur Sarne. Lola? Traidore zikina! Ezin inorekin fidatu, ezta? Ea, zer duzu kontatzeko? Ba, Lurrazaleko 2 pertsona magenta auzoan filtratu dira. Uste du zure 2 kontrabandista horiek zuek emandako privilegioak ganditu dituztela. Nazkanteak, eskoman eta beso hartzen duzute. Komertziante hutsak dira. Gainera, herriko 2 pertsona horiek hiriko beste batzun konbentzitu nahian aritu dira. Eta lortu ere, Lurrazarera joan dira. Begira, zerariren litzarit delako hori bere podcastean. Ongi etorri gura albistegi alternatibora, zuekin zehobi, Obilandeko iruzur guztiak azaleratzeko prest, hemen egia eta soilik egia entzungo duzue. Ez duzue sinetxiko, nire hipotesia konfirmatu dira. Lurrazarerako bidean gaude, Lurrazaleko biztanle batekin batera igotzen ari gara auzo magentan ezkutua zegoen igogailu batetik. Badirudi baita oxigeno maskararik gabe bizi daitekela, ikaragarria. Zer ikusiko dugu kanpoan? Eta zergatik izkutatu digu hau Hidrora enpresariak? Informazioa ematen jarrituko dut. Bada itxaropena! Zorteon simulazioa dirudien hiri honetan! Nola? Obilandeko hiritarrak Lurrazalean? Kanpoan bizi daitekela deskubritzen badute jai dugu. Pikutara gure sekretua. General, bildu zazuzure troparik onena eta zatozela oraintxe bertan. Lurrazalera goaz. Baina Andrea, ziur alzaude? Bai, kodigo gorriko 5. graduko emergentzia bati buruz ari gara. Zure esanetara. Zer egin dut neure mundua. Hanka sartu dut nire jokabidean. Badakit orain herri horretan dauden beharrak hiri
Biontako askatasuna ez dugu astirik orain mundu honek behar gaitu eta geure ardura laster arte hobilan azkenean jabetu naiz urazpian itxututa beti bere sanetara zindagizut hobilan begiak ireki dituta laguntzea izango da geure ardura jendea herrira eramatea besteekin elkartzeko lortu beharra dut herrian gure laguntza behar dute Hidraura iruzurra agerian utziko dut Izaritz arrazia du Izaritz! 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 Zuek Izaritzen gurasoak azarete? Izaritz! Izaritz! Mesedez entzun! Zue laguntza behar dut. Hidraura ez da uste duzuen bezalakoa. Ursane naiz, Izaritzen lankidea. Koralde, entzun, zer esaten ari da tipori? Zer esan nahi duzu? Zer dakiz Izaritzi buruz? Desagertu da eta bere bila gabiltza. Izaritz ongi dagoela uste dut. Nola uste dut? Ongi dagoela ez? Baietzer genuke, baina entzun, Hidrauraren iruzur madarikoatuan bizi gara denok datuak eta estadistikak aldatuz eta gu manipulatuz. Ados eta horrek zelotura du gure alabarekin. Entzun! Iruzur horiek agerian utzi nahian, Izaritz lurrazare atera da Zihazpierriko biztanle batzuekin. Bere helburua lurrazareko biztanle horiek laguntzea eta Hidrauraren iruzurra mai gainean jartzea da. Orduan, kanpoan bizitrik badago? Gure alaba horretan dabil, benetan. Jakina, aspaldi gabiltza bizitza aztarren atzetik. Baina, beharrezko zuen laguntza iriko jendea bertara eramateko. Eta zer galdu zaigu gure hor kanpoan? Nola galda dezakezu hori? Aspaldi elikagai artifizialak jaten ditugu. Oxigenoaren truke, ordaindu behar izaten dugu. Hemen dugun eguraldia, fikziozkoa. Uraklek bere interesen arabera egunero aukeratzen du pantailan leizatu beharrezkoa. Eta zer esanik ez, emozio zainai buruz. Baina ez zaigu ezer falta. Askatasuna, gutxi iruditzen ez daizu. Erabakitzeko almena, galtzen ari gara. Herrian ordea, elkarri laguntzen diote. Oxigeno debal eta likagaiak, eraban naturalak. Izaritzek gure laguntza behar du. Derrigorrezko alda, ez da errezago gauzak dauden bezala ustea? Akaso ez duzu ez onduna entzun? Kontatu gurekin. Sinez ez baduzue, froga dutkaz. Haren podcastean dago dena. Nola? Izaritzek podcast perfil bat duela, eta zeri buruz hitz egiten du. Nola izana normala mundu normal batean? Isiltzaitez txepelalakoa. Azkeneko podcast entzun, eta hobek lortuko duzue. Zuen galderen guztia erantzunak, hortze daude. Ongi etorri gura albistegi alternatibora, zuekin zehobi, Hobilandeko iruzur guztiak azaleratzeko prest, hemen egia eta soilik egia entzungo duzue. Lehen kontatzen izuen bezala, herrirako bidean gaude, jada gari eta olosorak ikusi ditu. Alergia ote? Irister gaude ikaragarria da. Hemendik, Hobilandeko herritar guztiei deialdi bat egiteko probestu nahi dut. Behar zaitugu, Hidrauraren iruzurra agerian uzteko modurik egokiena gurekin bat egitea da. Zure etorkizuna kolokan dago, gizartearen etorkizuna kolokan dago. Zazpik erakutsi digu bidea, ez ezagun herria hiltzen utzi. Auzo Magentan dagoen igogailuak eramango zaitu lurrazalera. Gogoratu Magenta auzoan duzu irten bidea. Zorte hon izmulatzen dirudien ironetan. Badira urte batzuk horrela gabiltzala, soluzio baten bila, itxaropen bila. Azken bala erredugu gure etorkizuna, iriraino bidaliz laguntza eskean, baina orain non daukagu gure itxaropena. Odeitu da itzali dira orain azken eguzkizpia, itzalita
itzalita, nola lortuko dugu, soro hauek mantentzea, oinordekorik gabe, hemen gaudenak zahar. Zer gertatuko te da, bueltatzen ez badira, gure itxaropena pikutara doa. Ta ez atoz ulertzen dut, hemen ez zai eskaintzen, gazte batek behar duen hori ari gara itzaltzen. Ta orain zer, soroak lantzeko eskuzara hauekin, ezinezkoa dut laguntza beharko dut. Ezin da sostengatu, azken taupadak ditu, herri honen bihotza gure bularretan. Betetzen ari aldira, haien eginkizuna, gure itxaropena, haien arrakasta. Eta bertan hiri hontan galdu egin badira, eta bertan edatzea bada erabakia. Herri hau hiltzear dago erregutzen dut orain, haiek dira gure itxaropena, eman azken aukera. Nire azken aukera, ez duke behar gure etorkizuna. Itzalita, baina zer egin dut, nola ez dut ikusi, bueltatuko aldira, haienei familia. Ezin dau sostengatu, azken taupadak ditu, herri honen bihotza gure bularretan. Betetzen ari aldira, haien eginkizuna, ez dakigu bueltatzen utziko te dieten. Itzaltzen ari gara, azkeneko aukera. Gazteririk gabe ez da herririk. Nire arbasoen garaian gauzak errazauak ziren. Gazteek ez ziren hiri madarikatu horietan alde egiten. Herri bizitza galtzen ari da. Ahaztuta gaituz eta pikutara goaz. Abelia, kexak ez dugu ezer konponduko. Ene, emakumeo beti marmarka. Elira itzliranek kezkatuta nago, Aiure eta Zaine aspalditxo joan ziren, eta oraindik ez dira bueltatu. Gazte hauek ez dituzte bueltatuko direnik. Han topatuko dute behar duten guztia. Hemen ordea adineko jendea eta zelaian maigabek besterik ez. Normala da alde egitea. Ama! Aiur, hemen zaude! Eta etzatuz bakarrik! Hauek Lira, Izaritz, Azura eta Itzaldira. Herriko ikerlaria, bere bekarioa eta idazle bat. Arraioa! Ongi etorri gure herrira. Eta Zaine? Non dago? Atazka baten ondoren nirian gelditzea erabaki zuen. Ez dakit noiz bueltatuko den. Ez da bueltatuko den sikiera. Amatxo maitia, iritara gure herrian, hau estanda demografikoa. Honek 1950 urteko horitzapena dekazkit. Orduanaren arendik plaza bizirik zegoen. Lurra hiltzorian bazegon ere zer ematen zegoen. Baina orain, aro berri bat hasteko olenaziak jarri dugu zuen etorrerarekin. Amona Zeboietaren historia. Amona Zeboietaren historiak. Egoera hau ez da bidezkoa. Hidraurak hiriko jendea manipulatzen geratzeko eta zuek hemen? Borroka bizian zuen herria bizirik mantentzeko? Jasan ez zina da. Arrazoia zu, zerbait egin beharko genuke. Lurra hauek hilko dira, eta berarekin herri honen harima. Lurronek asko du emateko oraindik. Ondo esana Pink Floyd. Lagun. Bide luzea daukagu aurretik. Zuen laguntza ongi etorriko litzaiguke, naiz eta asko duzuen ikasteko.
Baina zuekin bakarrik ez dut uste aski denik. Herri hau jende gehiago behar du etorkizun opara izan dezan. Entzun, badirudi lurra hitz egiten ari zaigula. Ez esan. Berri zalgaude, iraganera begiratzen. Jende berria du, herria bisitatzen. Badirudi azkenean ikasi egin dutela, etorkizuna bermatzeko zein den irten bidea. Jendea herrira ekartzea, baina nor? Hori da nor? Ieu? Herri bizitza bueltan dago. Azkenean, 500 urte eta gero iritsi dira 4 lagun. Izango aldira laguntzareko. Berri? Ez zara-zu. Zer? Kanondik zatoz. Azkenean iritsi da erten bidea gure herrira nahiko alda hiltorian gaude. Jende gehiago behar da. Wow! Urazpitik azatoz? Ditugun zerbitzuak ez dira hemen gaudenontzat nahikoak. Noiz arte? Jende goi arkantzeko herria ongi prestatu, biztanlerientzat denemen bezala egokituz. Baldintzanek eskaini egokitzen dugu, iten betizienetik gure indargabatu. Egorri botamanez, denok batera elkartu. Herria eta irea batera kooperatuz. Zer esan du? Beraz hori da, bat egin eta kooperatu. Wow! Bat egin eta kooperatu! Baina ezin da, utzi dira, ta ze importa, usta jasotzeko 10 behar. Nola lortu? Zer eskaini? Hemen duzuen bizimodu askiarekin. Elikagai natural eta soluzibiarekin. Gurekin lortu bada gehiago etortzen aldira. Zer? Bai! Lehenik egin behar duguna, Hau gure lana izango da. honen berri labaizetara. Azaltzea ezinbestekoa. Berriro gertatzen Egingo dugu gurekin. hiri hau hartarazi. Orduan zer? Noiz datoz ba? Nor dator ba? Nondik datoz? Deialdianik ez dugu zabaldu. Modugu? Noski baiet. Egingo dugu! Bai! Podcaston bat grabatu ta bilandet zabaldu. Errura kontatu ta jende pila elkartu. Hori! Azkenean Bukatu da hori da. Hau da irten bidea. Iritsi da! Irten bidea! Guztiok elkarra. Ez da nire kontu, nik zabalduko du. Kontrabandistekin nik dena Ideia lortuko dut. bikaina. Nordatu zorora? Barkatu baina. Hau aspatu behar dugu orain. Nire txaputxo bat. Nik behar du laguntza. Hemen txuztu hau, Prest nago laguna, Entzun ez da zue horren txegarrantzitsua da. Zer remonte nahi duzu? Zer gertatzen da? Ea izue, enpresaria dator. Ez alda hori, hidraura? Zer movida. Nekatua! Utzi nire jarraitzailei informazio guztia larazten, benetan, utzi nire jarraitzailei. Banekien, zuzara, sator madarikatua, segurtasuna, atxilotu ez dazue. Hau interesagarri jartzen ari da. Utz nazazue bakean! Zuk ukatu diguzun egia, baino ez dut kontatu eta! Zuk nahi duzun informazio eta agia, gezurti utza zara. Lola, ikusten duzu, ezin dut inorenkan konfiantza jarri. Eskerrak batzuen fideltasuna benetakoa den. Zura arazo ez bilakatu nire arazo. Labizindier? Herria, hemen ikusten duzuen hau, munstru gezurti hutsa da! Gezurraren gainetik! Ongi egiten saiatu garenok gainetik pasaz, zapalduz, ergeladakoa! Flipa zer esan duen. Egia galanta, gogoratu lehen polen azien txostenak eraman izkizuenean. Dena ukatu eta iruzurrarekin jarraitzeko esan zenidan. Aurregin izun eta kale gorrian bukatu nuen. Nahi duzuna esan, baina imperio osoan nire eskuetan dago, eta herri hau imperio horren zati bat izango da. Hau ez da bidezkoa, bera ez da gure agintaria. Hala, hor pasatu egin da. Isilduko altzara? Isildu? Atxilotu guztiak! Nik ez dut deus egin. Askan azazue. Izaritz bidea bakarrik egingo zen uroste zenuen? Ursane, zu bai ausarta! Esan izunen sartzeko nire aferetan. Atxilotu itzazue, demora luzea pasatuko dute giltzapean.
Askaitzazue oraintxe bertan, Lola, neskak. Goazen, badugu zereginik hauek sortutako liskarrekin. Gutxi batzuk dira, ez dugu kezkatu beharrik. Gutxi batzuk, esan duzu? Ursanen naiz, iritarra, izaritzen lankidea, onan ator eskaintzera, nire elkartasuna. Uralde naiz, Danilo Itzel, neska horren aita tama, besotan arezazue gure elkartasuna, gure elkartasuna. Eskuzabaltasuna, honaino etorri gara, bizi berri honen bila, bihotzen zuei eskaintzeko gure elkartasuna. Atxo naiz postitunik, behara laguntzarik, la elkartasuna. Enek tranuzizan nahi du nekazari, balda niretzat sororik irakatxe zut behar besterik, bagora gure elkartasuna. Gora elkartasuna, guztion batasuna, dakiguna irakatsi, elkarrengandik ikasi, berria bizirik gure elkartasuna. Gainena izazpitarra, eman dizuet bizkarra, emandako bete biarra, ez dut bete baiko larra, galduta nuen iparra. Ez. Benetan hauek ez zaudete? Bilan, guazen pauraztik, guazen, nor dago nirekin? Inorrez. Ospa hemendik gure elkartasuna, guztion batasuna, honaino etorri gara, bizi berri honen bila, bihotze zuei eskaintzeko gure elkartasuna. Eskuzabaltasuna, dakiguna irakatsi, elkarrengandik ikasi, auzolana orain hasi, eta aurreraino, aro berri bat hasi. Izeba, uste dut ez duzula zer egiterik. Herriak zuk baino motel handiago dauka. Madarikatuak, ordainduko duzu traizio hau! Kanpora atera eta segituan ohartu gara. Guk ere honen parte izan nahi dugu. Mundu guztiak honen berri emateko ordua dela uste dut. Utzi hori nire kontu. Ongi etorri gura albistegi alternatibora. Zuekin zehobi. Obilandeko iruzur guztiak azaleratzeko prest. Gaur zazpin gaude, eta gurekin zazpiko herritarrak. Konta, zer suposatu du jende berriaren iritsierak? Buah, pasada, taberna lepo izataz gain, orain nekazariek bere behiak hiriko teknologiarekin kontrolatuko dituzte. Ikaragarria. Eta zure kasuan? Hemen nagoenetik eitzailanik falta, nerekin kontatzen dute beti, eta gainera hemengo aire garbia ezin da inon topatu. Eta teletransporte alduko zaigu. Jadoz nesi behotzearen beldur izango. Komunera minuturoz joateko, maskuria sintetikoa jartzea euskara ezakezu. Usten alduzue? Ikaragarrik ditugun aitorpenak. Herri hau biziri dagoela dirudi! Zazpide piztura indar berriturik, ez da egongo adiorik, plaza dago bizirik. Horrela zazpide piztura eta gure ardura da, gure herria zaifea, berriro ez gertatzea. Iria eta egia elkarrekin lanean harmonia, zazpide piztura
beharrik, herriek zerbitzu eta jarraiak behar dituzte. Zuek ekarri zenuten podologoaren faktura falta zai. Madarikatu hori, beti legaltasunaren mugan. Gure kontu, beza eta guztien araziko dizugu. Eskerrik asko Olgramen kobertura ikaragarria betzagaitik. Entzule maiteak, zazpi bizirik dago! Zazpiren piztura da gure ardura da, gure erantzukizuna, gure herriak zaintzea. Hiria eta herria elkarrekin lanean harmonia. Zazpiren piztura, zazpiren piztura, zazpiren piztura. Ezberdinen azeta badakit, da zer ez gehiago ez gitxi hau. Bardin zure bilurrek, zure akatzak nire begizetan ikusten dozu zesteko. Lotzatu beharri, ez, hausen azni, da gustoko ez banozu. Jodidu zaitez, bizitza maite dut nik. Goizeko eguzkizen, ta inoren aurrien, ez naz makurtuko. Ez naz makurtuko. Ez naz makurtuko, naiz da